Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saionetara, gaurkoan lehenbiziko atalean albaitaritzaren atala izanen dugu eta gurekin Aritz Aparizio izanen da. Berak batipat orain garai honetan belarra mozten da eta silo egiten da, zenbait gomendio emango dizkigu. Ondotik Ainitze Muratorerekin egonen gara, bera badakizue Nafarroko Frisona elkarteko idazkaria dugula eta istantin urteroko batzarra eginen dute. Berak emango dizkigu zenbait berri eta azkenik saioari amaiera emateko jarreritzaren inguruan solastuko zaigu Patxi Altzuarte. Badakizue bera eta Subinsan lan egiten duela eta urte kuadrilla du jarreritza lanetan eta berak ere kontatuko digu zertan aritzen dire. Saioaren hasieran esan bezala, lehenbiziko atal honetan albaitaritzaren atalean gaude eta gurekin Aritz Aparizio nekazal ingenieria dugu. Eta Aritz, ikusten dugu, eguzkia dugu, euria egin du ere, belarra berriz ere mugitzen ari da eta maiatza garai garrantzitsuak nekazari eta abeltzainentzat, ez? Beti ere belarra hotxe da eta belarra pixka bat negurako prestatu behar da ere, ez? Bai, ala, diozuna, bai. Orain daude sasoian sartuta, kasi lehendabiziko mosketa bukatzen gehienek eta doazte aurtengo belarrak ensilatzen eta diozuna, dira oso egun garrantzitsuak, pasatzen dituztenak egun hauetan, zeren urte osoko baska jolasten dute egun hauetan, bai. Bai. Urtea ematen zuen, urtea bero xamar heldu zen eta ez dakit otsailen martxo alde hortan batean belarra asko mugitu zen, baina gero beroa etorri zen, ez? Batean ematen zuen geratu egin zela, ez? Belarra handitzeari. Bai, ez dakit izan den gehiago, beroa edo diotenez igual gehiago hotz gehiegi egin dula. Neguaren bukaeran gehien bat, ez du euri gehiegi egin eta temperaturak baju samarrak izan dira. Orduan ez du belarra asko mugitu. Eta lehendabiziko korte hau egin behar zen zeren hasten da pixka lehortzen belarra zelaian eta hasten du propietateak pixka galtzen, proteinak eta hola, eta mosten hasi behar zuten eta nahiko produkzio baxua izan dute. Espero dugu orain igual euri hauekin, orain egiten dituen temperaturekin eta euriakin bigarren korterako igual pixka bat produkzio gehiago, rentabilitate gehiago ateratzea zelaietara, bai. Jendea jakin dezan, nekazerita abeltzainak azkenean belagaian bi aukere izaten dute, ez? Belarra moztu bai, baina gero aukere izaten da batipat orain udaberri hasieran silo aitea eta gero antzintxo behar bada batzuk egiten dute belarra moztu eta idortu, ez? Idortua dagoelikan hori bildu, fardatu edo ala izaten da, ez? Bi aukere hori dira, ez dakit zeren arabera erabakitzen duten gehiago alde batetik egin, obestetik? Bai. Gehien bat, nik uste, esnetako behietan ibiltzen direnok eta hola egite dutena belar freskoa ensilatu, ez? Azkenean proteina aldetik, perfil nutrizionalen aldetik, belarra askoz kalitate handiagokoa da. Belar idorra edo lehorra usten dugunean, bagaltzen da asko zelaian, azkenean landareak ur gutxiago, nutriente gutxiago hartze ditu, eta jarraitzen du belar nasketekin eta hola, eta badoa galtzen pixkat propietatea, gainera digestibilitate aldetik galtzen du asko, eta arrun, adibidez esnetako behietan ez da praktikamente erabiltzen belarri idorra exigitzen diegulako produkzioan eta hola asko produkzio handiak exigitzen dizkiogu eta ez dira iristen belarri idorra hauekin. Igual ardietan edo haragitako animalietan eta hola bai erabiltzen dela gehiago gehien bat exigentzia gutxiago delako. Egia esan, konserbatzioaren aldetik, asko errezagoa da konserbatzea belar idor bat, eta euskara oso gutxiago bai onjoak, bai fermentazio txarrak izateko.
Lo que pasa es que hori, azkenean proteina behar baldin badegu, perfil ona behar badugu nutrizio aldetik, pues jun behar gara belar freskotara bai. Bai. Belarra ensilatzea erabaki ezkero, bi aukera direz, pixka bat azaldu zer desberdintasun diren, ba, boloa itea edo siloa arrunta itea. Bai, bueno, nik ez dut gehien bat izan behar dela, bueno, ba, ze hazienda kantitatea daukasun alde batetik, ze konsumoa izan behar dezun urtean zehar, eta baita ere zenolako zelaia dauzkasun, ez? Oso ezberdina da adibidez Herribera aldean edo Ultzama Bailara Zabaletan, Ultzama Sakana eta hola, izan dezakezula belar kantitate nahikoa igual biltzeko egun bat, bi egunetan eta silo bat guztiz betetzea, ongi zapaltzea, ongi estaltzea eta gero adibidez dago ba Gipuzko aldea, Baztan aldea, ba igual zelai txikiagoa direla eta ordun egin behar dezuna da, pues egun batean zelai bat egin edo bizelai, egite dituzu, hogei bat bola, eta hortik aste batetara, pues igual daukazu belarra prest egiteko beste zonalde bat, eta moldatu behar zara pixka bat daukasun zelaietara, edo daukasun aukeretara. Bai esan beharrekoa, pues pixkat, igual boletan, konserbantzioaren aldetik, belarra, pues igual nola egiten dezun hartu, momentu egokienean, moldatu zaitezke oso ongi zelai bakoitza ze puntuan dagoen, zen bola batzuk egin behar dituzu eta listo, ba normalean sartzen da belarra puntu egokiago igual batetan. Garbiagoa baitare, egiten da lasaiago lana, egiten duzu zure martxan, eta ensilatzen da igual pixkat hobe konserbazioaren aldetik. Zanjan ensilatzen dutenok ordea, pues, egin behar dute dena, pues, alduten moduan, bi egunetan, dena sartu, alik eta rendimendu hobeagoa lortzeko eta egite dute pixka bat zelai bat igual dago puntu-puntuan hartzeko, beste igual dauka humedade gehiegi, beste igual lehorregi, baina bueno, egiten da pixka bat bataz-besteko bat eta sartzen da alik eta egoera hoberenean. Bai, bueno, bolotan ja behin bolua itxia delikanez, ez bada zulatzen, hor joanen da bere prozesua natural hori egiten. Aldiz, zanja hori edo itxi aurretik ere ikusita belarraren ezaugarriak eta bai botatzen dire, zuek ere albaitaritzatik ere saltzen dituzue, ba, bueno, produktu ezberdinak, ez? Konserbazio hori hobea izateko, ez? Bai boletan edo bai zanjan, azkenean bilatzen deguna da prozesu, bueno, prinsipioz prozesu natural bat dena dela fermentazioa, ez? Fermentazio kontrolatu bat edo bilatzen deguna da azidifikatzea materia prima, gero hor onjoak eta bakteriak ez hasitzeko. Eta horrela konserbatzen da denboran zehar. Gehien interesatzen zaiguna da lortzea azido laktikoa. Hori da forma modu natural batean, pues bakteria laktikoak egiten dutena naturalki etortze dira ja belarrean eta egite dutena da azidifikazio hori. Azido laktikoa baita ere izan dezakegu pixkat azido azetiko. Ez dela txarra, baina ez da gehien bilatzen dena, eta aukerrena azido butirikoa, fermentazio butirikoa hori klostridioak egite dute belar zikinetan, lurra daramanean, esetasun gehiegizko belarretan, eta hori da ebitatu behar deguna. Eta bai, zu diozuna, fermentazio natural hori edo konserbazio natural hori pixka eta arriskuan dagoenean, bai humedade gehiegi daukalako belarra, bai humedade gutxi daukalako, igual egoera txarran bildu delako zikinegi lurrakin eta hola, dauzkagu produktuak pixkal laguntzeko fermentazio horretara. Azkenean da, kimiko bat edo bakteriak sumatzea ziloa edo botatzea ziloa, pH-a jeisteko, azidifikatzeko, eta naturalki lortuko genuke fermentazio hori areagotzeko edo lortzeko bai. Bai, bolo bat irekitzen dugu likanez, silo bolo bat, badaki hori momentuan jaten dela, ez? Azkenean buru asko izan ezkero, egun bertan jaten da, aldiz, silo bat irekitzerakoan, gero bai ematen dire gomendio batzuk, ez pixka bat nola joan kentzen, ez? Ez da dana destapatzen, ez? Aurretikan frontalki joaten da pixka bat, abeltzaina eguneroko behar du hori kentzen, ez? Bai, bueno, azkenean ikuluan daukaguna eta moldatu behar dugu daukagun aziendara, daukagun siloetara, eta hola, baina, bueno, prinsipioz, hoberena izango litzateke silo bat dimensionatzerakoan, zanja bat dimensionatzerakoan, izatea pixka kontun, ze produktua izan behar dugu, urtero aldatzen da, zeren ez da oso horrez, asan deguna, haude askotan eguraldiaren menpe eta hola, baina pixkat predizio bat izatea ze konsumo izan behar degun, segun eta zenbat buru dauzkagun aziendan,
Eta gero bai, pues gomendioa da hori, ongi dimentsionatzea, pues gero abantzea edo jateko momentuan, pues gutxi gorabehera metro erdia edo 40 cm silo guztiari jatea, pues alba da bi egunero. Zen azketean onjoak ateratzen dira egunekin pasa, pues normalean 5 egunetan igual atera daiteke onjoa. Eta abantze hori ez baldin bada proposa, ez baldin bada azkarra, pues daukagu silo gehiegi irekita, oksigenatzen ari dena, eta hor onjoak gero eta gehiago joaten dira hasitzen. Orduan interesatzen dena da jatea alik eta azkarren edo gutxienez garbitzea frente osoa bi edo incluso hiru egunetan, ba onjo hori ekiditzeko bai. Bai. Ja gaur egunean kazaria bueno, profesionala dira. Eta gomendio guzti hauek ja badakizkite ongi, ez? Beraiek gehiago egoten dire eguraldiaren menpe eta behin eguraldia proposa delikan eta denbora baldin bada, ba bueno, moztu beharreko hori eta ensilatu beharreko hori, ba prozesu hori lehenbailehen egin edo prozesu ongi egin eta gero mantentzearen eta bueno, ja badakite beraiek, ez? Bai, noski, oso informatuta daude, daramate bizitza osoa asiloak egiten, azkenean dira gehien dakitenak, ez? Ba, eske egia da, urtero, bueno, edo aldiero beti aldatzen direla gauzak, ateratzen dira gauza berriak, gehien bat, bilatzen dena pixka bat produktukin eta hola, teknologi berriekin, ba, ikerketa berriek gehien bilatzen dutena da, pues, eguraldiaren menpekotasun hori murriztea, ez? Nik uste dut bizitzan orokorrean hori bilatzen ari degula gehien bat pues ez izatea hainbeste eguraldiko menpekotasun hori. Orduan horretarako pues produktu hauek, berritasun hauek eta bueno, baita ere ensilatzeko teknika pues igual badoazte aldatzen baita ere ligatuta esan duguna lehen gero eta produkzio gehiago exigitzen zaiola aziendari, orduan baita ere proteina gehiago bilatu behar dugu siloan, orain gainera pues hori pentsua badirudira gora doaztela eta hori pues bueno, pues gero alik eta belarra pues igual kalitate handia okoarekin zartu pues igual horti bota esakete pixka gehiago, hartu pixka dinar gehiago eta hori da. Ba, oso ongi aritz, garbi dago ez azkenean abeltzainek, ba beraien bazkain ezkero alik eta kalitate eta kantitate hobekioan, ba sakelatik diru gutxiago atera beharko dutela, aziendak ere hobekio ekoiztuko du eta zuri ba eskerrak eman beste behin ere ba albaitaritzatik gomendio hauek emategatik eta ongi segi beste bat arte. Bai, mil esker zuri. Beste bat arte, bai. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, Nafarroako Frisone Elkarteko idazkaria den Ainitze Muratorekin gaude, eta badakizue, Xabier Rabasoloren ondotik, berak hartu zuela kargua, orain dela ja hilabete batzuk, eta Ainitze hementxe gaude, esneko behietako ikuilu baten ondoan, naturan, eta bueno, pixka bat, beti ere badakigu tenore hau pixka bat aste santuk pasatuta elkartearekin garai garrantzitsua izaten dela, beste urteetan ere urteroko batzarra gutxora bera tenore ondetan egiten baitzen duten, ez? Ez dakit, iaz pandemia izan duzen, aurten nola aurre ikusi duzue? Bai, bueno, nik dakidana, zuk esan duzun bezala hilabete gutxi dara mazkit, baino beste urteetan ba, apirilaldean izaten zen batzar nagusi hau. Bueno, ba, belarreta jun aurretikan. Bai. Aurten ezin dizai izan, lehen urtean ere ba, pandemiaren kontua zela eta etzan egin, eta orduan aurten bueno, ba, derrigorrez egin inbar genuen. Orduan momentu zeikainaren 11an egingo dugu, eta izango dira bat ohizko batzarra eta bestea extraordinario esatzen dena, ez? Lehen urteko datuak ere bai eman egin bar dira. Orduan ingo ditugu bi batzar bakar batean, eta hori, ekainaren 11an izango da. Bai, pixka bat batzar orokorretan parte hartzera gonbitzen zaie edo gonbidapena luzatzen zaie azkenean elkarteko bazki guztieri, ez? Hori da, berez bazkidentzako da. Hemen egiten diana bueno, ba, urte guztiko datuak eta azaltze zaizkie, memoria ematen da, eta orduan hori, irikita dago bazkide guztientzako, eta nik animatuko nituzke ba, behintzat etortzia, ez? Da bai. Entzun dezaten nola di joan gutxi gora bera elkartea. Bai, data, ordua eta betire bialtzen diezu ez, bazkidei, ez? Bai, hori urtero eskutiz bat bidaltzen da, ze estatutotan garbi jartzen du 15 egun lehenago ja eskutiza jasota behar duela. Ordu, bueno, bialiko zaie, ordutegiarekin, hala ere ordutegia 11:30ak izango dira beste urtetan bezala, eta tokia berdina, Orkoiengo hotel handian. Bai,
Hori da, bueno, beti ere beste urtetan ere batzarra egiten zen eta gero malgutasun bat bazen ez dakit bazkariren bat egiten zen o pixo bat elkartu ez, hala zen ez, aurten zoritxarrez aldatuko da ez. Hori da, pixka bat gaina ez, beraien artean denak elkartu eta solasteko momentu bat eta gustora egoteko aurten ezinezkoa da. Printzipioz, ekainaren 11ean daukagu jarrita gauzak espaldin badira aldatzen, mantendingo dugu bestela, bertan bera biali beharko dugu, baino espero dugu ezetz. Baina egia da urten, ba, urrengo egoten zen bazkaria, ba, urten ezin degula egin. Bueno, espero dugu ja urrengo urteako ja gauzak behar bezala egin alizatea, baina bueno, urten ez da tokatzen. Bai, orduan 2021 bateko ekainan ginen da, batzar orokorra, Nafarroko Frisonen elkartekoa, eta bertan zuk esan bezala ez, 2020ko datuak aztertuko dire, eta baita ere aurreko urtekoa 2019koak ez. Azkenean badakigu pandemia garaia honetan, esneko behiak, nekazari eta abeltzainak ba, eguneroko martxan jarraitzen dute, ez? Konsumitzaileok ere esnea daten dugu, eta pixko paraleloki beste bizi bat dua hortikan, ez? Hori da, beraiek, beraientzako pandemia bueno, ba, berdin jarraitu du, esan bere lanean egunekoan jarraitu dute, baina egia da adibidez, Aznaren kasuan ere ez dara berdin izan. Zergatik, bueno, ba, hor egon ginen apirilaren 14-tikan maiatz arte kontrolik egin gabe, bueno, mugatu egin ziguten eta orduan ez genitun egin, baino gerora jasi ginen, baina ontzian abeltzen batzuk beraien beldurra, beraien kezka egoera zela eta eskatu zutenak kontroliek ez egitea. Orduan badago zenbaki kopuru bat, bueno, ba, egin ez dutenak, baina bueno, gero ja abuztu aldean ja berriro normaltasun baten barruan sartu ziren eta berriro kontrolak egiten hasi ziren. Baina bai, izan da oso urte arraro, orduan egia da 2020ko datuak ba, bueno, hor daude, dira diranak, baina bueno, pintza batzukin hartu beharko ditugu ba, horregaitik, ez? Egoera ez dalako oso egokia izan. Bai, ez dakit beti ere gero ere kontrola egiteko orduan, ikuiletara joaten zarete, behiak jaizten ari delikan, ez dakit nola eramaten duten, behiak jaizteko prozesu hori, zuen presentzia, datuak, batzuk robota dute, beste batzuk ez, nola izaten da? Bueno, horiek normalean kontrolatzaileak, langileak kontrola egitea jutzen direna, kontrolatzailea ditzen dizkigu, eta orduan beraiek lehenengo abeltzainakin jartzen dira kontaktuan, eta esaten diete, bueno, ba, dator, bihar etzi edo etzi da mukungo geha kontrola egitea. Orduan normalean abeltzaina egoten da hor, eta beraiek laguntzen diete jeizten duten neurrian, behi bakoitzeko esne muestra bat hartzen da, gero hori laborategira ematen dena, eta ondoren bueno, ba, jasotzen dituzte datuak, bai, bazen bat behi bueno, txal jaio diran, edo zeintzu daude antzuak, edo zeintzu daude ernari, datu guztia reproduktibo esaten diotenak. Ez? Zergatik, bueno, ba, gero, datu guzti horiek bai, laguntzen diote abeltzainari ba, gerora hartu garrituzten erabakiak hartzen edo ez hobetzen. Zuk esan duzun bezala, ez da berdina abeltzain guztia bakoitzak esnea jaizteko erabat dauka, eta zuk esan duzun bezala robotak daude. Momentu honetan, elkarte honen barruan 120ak robota daukate. Da, kopuru handia da, eta batez ere, behiratzen badugu, estadu mailan, estaude horren beste, gure portzentaia oso, oso altua da. Orduan, bueno, hoiekin ere bai, lanean hasi geha, beraien kezkak eta beraien protestak, nolabait esateko ez, zeuzkaten, beraien esaten zuten azan, kontrola egiten dagun egunean, esne jeizteak mantxotu egiten dela. Orduan, bueno, ba, ber, zer egin daiteke, nola bideratu guzti hori, eta orain dela 15 egun hasi ginen beraiekin lanean. Orduan, poliki-poliki, ba, hor dagoen arazoa, arazo txikia edo nahi dugun bezala ditu, ba, hori haber nola bideratu dezakegun, eta bueno, ba, jendea bintzat gustora egon dadin. Bai, azkenean esnearen kontrol hori egitea, ba, lehenbiziko interesatu abeltzain bera da. Azkenean nahi du kontrol bat izatea bere ikuiorena, bere behiena, baina bueno, ez da dira sortu traba hundirik edo moleste hundirik horrek ere ez. Hori da garrantzizkoena. Abeltzainak ikusi behar du beretzako onura dela. Alde batikan, hilabetean behin bakarri juten gera, zan ez dela astero juten gera nahi, orduan, bueno, bai, mantxotzen da, baina, bueno, ez dakit, egun bat da. Eta gero, hortikan ateratzen dira, emaitu guztiak eta ondorio guztiak beretzako oso interesgarria dira, eta batez ere, gauza bat, datu ofizialak dirala. Roboten kasuetan jendeak esaten digo, ba, baina esken eri robotan datu asko ematen dizkit, esaten dit, eta egia da, ematen dizkite zelulak, ematen dizkite gauzak, baina ez dira ofizialak, eta dira gutxi gora berakoak. Orduan, bueno, orientazio moduan ondo egon daitezke, baina fidagarriak ofizialak dira. Hor nik horretik esaten dut, Aznak egiten duen lana, abeltzainentzako oso garrantzitsua dela, eta horrela ikusi beharko lukela. Bai,
Hori da, beti ere ez egite, AFNAko bazkideak nungoak dire, ikuiak nundi barna, Nafarro mailan nundik handituzue? Ba, egia esan, toki guztietan zehar dauzkagu, egia da gehien bat Iruñaldetik goruntz dauzkagula, bai Barrankaldean, Larraunen, Ultzaman, Basaburuan, gero hemen Baztan, Malerrekan ebai, eta gero bueno, erdialdean badaude batzuk eta herri beran, ez? Baina gehiengoak Iruñatik gora dauzkagu. Bai, azken urtetan lan handia egin da, ezagik, azken 10-15 urtetan Frison elkartean, Frison arrazarekin, genetikoki aldaketa edo hobekuntza handiak egin dire, eta bueno, ja iritsi da maila bat non hortik hobetzea ba, zaila dela, ez? Pixka bat esne kantitate kalitate aldetik behintzat ez, beste gauza batzuk hobetzen joaten dira, ez? Bai, esne kantitatean egia esan azkeneko urtean, 2019 eta 2020 artean oso gutxi igo da. 34,05 kilotikan, ba, orain 34 ter dira. Hor ere, asko ez da igo. Baina egia da morfologikoki ere bai gauzak asko betu daitezkela, ez? Genetikoki. Eta orduan, bueno, ba, hori ere bai da beste bide bat lan egiteko. Ba, poliki-poliki ba, orgaltza. Kosta egiten da, baina nik uste ere bai beste bide garrantzitsu bat dagoela hor egiteko. Bai. Abeltzainek elkartean ezagik, behi kopuruko suposatzen dut ordainduko dutela kantitate bat ere, eta bazkideak behar badegoal kopuru aldetikan gutxitu izan dire, baina behi kopurua berriz bazkide bakoitzarena tendentzia goitxira da, ez? Hori da, hori da. Azkeneko bi urteetan, bueno, 2019an 7 eustiapenen bueno, baja euki genuen, eta 2020an 4ena, baina beste gizon, oza, pertsona gazte bat elkartu zaigu. Orduan, berez, orain 88 gea. Baina animaliko purua zertxo bait gora egin du, zuk esan duzuna, esplotazioan media hartzen baldin badugu, zertxo bait gora egin du. Dauzkagu, 51 buru, baina gutxiago dauzkaten, dian 15 ustiapen, baina gero dauzkagu 19-210 animalitikan gorakoak. Orduan, bueno, azkenean media ikusita, 167, 168 buru dauzkaten esplotazioa dira. Bai, orain dela 40-50 urte behituko balute esan luke, hori nola da posible aurrera atatzea ikuio bat, hainbeste behi, hainbeste lana, baina ikusi da ez, aldaketa nabaria. Aldaketa nabaria, baina egia ez bakarrikan buruetan lan egiteko moduan ere bai. Zuleno komentatzen zenun robotak daude, ezta? Robotak asko, bueno, asko gehitu dira. Baina beste esnea jisteko beste modu batzuk bai daude, hor daude rotatiba deitzen saienak, ez? Leno zan espina de peskaueko, bai. Zak, orain dira rotatibak eta rotatibak ikuste dituzu, ez dago 30 buru gutxienekoak. Eta hoiek ezartzen dituzte, jeisten dituzte, orduan olako teknologia behar da, ba, 165-170 behi dauzkaten esplotazientzako. Bestela, lehenoko garaiko sistemekin ezke ezin ezkoa litzateke. Eta ez da bakarrikan hori, ja, da bizikalitatea baserritarrentzako, eta gainetikan kalitatea eskatzen digutela. Garbitasuna eta hori dena lortzeko teknologiaren beharra daukagu. Bai. Ba, oso garbi geratu da inize, bueno, azkenean zuek zuen lana ongi egiten duzue, abeltzainek noski ere beraien lana ere, eta bueno, aukera polita duzu elkarrekin topo egiteko, pixka bat, bai bazkideak eta elkarteko ordezkariak, pixka bat aurreko urtetako datuak aztertu, elkar ikusi eta pixka bat etorkizuna itxaropentsu ikusi. Eta ni beste gauzat, bai. Esango nieke, ni berria izan da, gustatuko litzaidake beraien eritzia jasetzea, ez? Elkartearen eritzia zer eskatzen diguten, zer nahiko luketen, ez? Eta bueno, ba, pixka bat esan, bueno, ba, hau nahi dugu edo hau eskatuko genizuke, eta bueno, posible baldin bada ba, proiektu berriak ireki, eta elkarlanean, bueno, albaldin badugu estuago egon. Ba, horrela izan da dira, eskerrik asko hainize, eta ea jende haunitz joaten den ekainan zuen batzar orokorrera. Mil esker. Eskerrak zuei. Hirugarren atal honetan jardineritza inguruan solastuko gara eta horretarako gurekin Patxi Altzuarte dugu, badakizue bera ba, jardineritzan aditua dugula, urte kuadrilla bat ere eta Zubinsako jardineritza atal baten buru. Eta bueno, beti ere Patxi alaxe da ez, errepidean ere pasatzen garaikan autoan ikusten dugu ze txukunda garbi uzten dituzuen bazter guztiek, eta bueno, eskartzeko da zuen lana, baina ongi egiten duzu zuen lana, ez? Aldugun egiten dugu, bueno, pues aldeen hobekin egiten dugu, manatzen duguten bezala. Bai, pixko jendeari gogoraztuko diogu, lehen ere nozbait ere solastu izan du gara,
azkenean eta subinsa nola antolatzen da eta pixo bat zati bat hortara dedikatzen bai, duzu, ez? Jarri itzalanetan. Eta subintzan Elizondon badu tailerra bat, Elizondon Boskonean, eta han gehiena, bueno, han badile, bi aldetan dago berexe bezala, bueno, berexe, denak elkarrekin ibiltzen gara, baina batzu dire tailerrian gehitzen dienak, tailerreko lanean, eta gu gero jardinean batugu bi brigada, haitzen garena, pues, udaletxeko eta jardinek kasiten, eta gero, bueno, udaletxeko, gero ere bai Nafar gobernuko batugu lan batzu kanasan da enpresa publikoak da mantenu merendero eta variante karretera inguruek eta hoi. Hoi dugu beratik otxondoraino. Eta hoi dela bi urtere, sartu zen lan bat ere bai enpresa Nilsa nola diren depuradorak eta Nafarko depuradorak mantenu pues ekin jardinek. Hor ja Nilsa nahitzen gara Baztango depuradorak, Zugarramurdi, Urdazubi, gero Bosiriek ere bai, hango hoi eta Bera eta Lesakaraino. Bai. Hoi inguruen, pues hoi dire, bueno, dugu mantenu jardinek bakarrik, mantenu bere baute, bere mantenu bere hoi, baina guten dugu depuradan jardinek eta inguruek moldatzen dugu bai. Bai. Jardinean, bueno, oso adituak zarete, ba mozten, ez? Bai, belarra mozten, traktoreak eta izaten dituzue, desbrozak? Bai, normalki batugu bi traktore. Bada, Sohuntze jardin udaletxe, Baztan udaletxeak gehien egiten dugu bildu. Moztute bildu, eta gero biltzen dugu bertederora. Eta hoi. Eta gero, ja, Nafar gobernuko lanetan eskatzen dugu bakarrik moztia eta ustia. Hor dema dugu beste traktorea desbrozadoan esaten dena, arekiten du mozten du, baina siatzen du eta usten dugu. Gero urtzen da eta ongarri bezala da. Bai. Eta hoi, te gero besteak dire ja eskuko desbozadorak eta hola. Bai. Eta gero handik aparte, pues, haitzen gara hundi setore, kriston seto pile badire. Eta gero ja neguenta pues, landarek eta murrizten eta hola. Bai. Kimaketa lanetan bai, eta orai bai, orai gaine egiten dugu xiatu, trituretzen dugu, zergatik gero ja proxiten da kompos egiteko eta hori, horren langilea da. Udaletxa badu bere trituradora bat, hundi bet, bueno, guk ibiltzen dugun, ez? Bai. Pues hoi adar guz egiten aldiena epin, dena egiten die xiatzen dire, bai. Eta gero hoi ematen da poxkonera, horreoten da multzuetian, eta han gero egiten du handik geratzen da Baztango kompostera behar den bezala. Nahi. Bai. Badakigu hemen, bueno, Euskal Herri mailan eguraldia zer nolako izaten den, tarteka edo maiz, eurile botatzen du, beste batzutan aldiz, oten alda hilabete batzuk, bai. Idorren, zer esan handia du horrek ez, azkenan belarra luzatzeko tamainan da? Orai arte nahiko motxe lehon da, zerratik guri gutin du, idorra ganda, eta orden, orai ondarreko lehuntunten ja aside, pues, aside uri eta nabaide berdatut, nabaide indestzen nahi duela. Eta maten du, astuntene pues, uri eman mandu, orden, hemen digo iti, soazkile belarra atorko da, boh, bai, lana usarki bai. Bai, zure kasuan patxi ez egite, ja, jardin itzalanetan zenbatxo urte ja? Ni batut ja hemen eta zubintzan ja 35 urte eta jardinetan edo 30 bat hola izintu bai. Bai. Bai, bai. Eta zagit, urte guzti hauetan teknologia aldetik asko aldatu bai, beti makinari eta mejoratu da hundiz, eta bueno, eta azkenean ikesten duzu nola egin, hoeki, baina bai, makinaria lehenbizko urte horietan eta pues, izan ziren kortazes petiki betzukin, desbozara zahar batzukin, orai batu traktoriak eta ize errexao da lana. Bai. Lana izegiago hartutu. Bai, claro, lehen hau zen udaletxekin hasi ginen pixka bat, orai Nafar gobernuko lan horiek, anasakoak, nilsa zakoak eta bueno, hainbeste holako lana gatzen zaizku, baina pues prestatzen zara lan horiendako pues materia makinekin te listo, ez da problemik. Bai, zuek beti ere izango duzue hitzarmenak ba urtean ezagitzen bat mosketa edo, ez? Bai, udaletxekin dugu azkenen ja dena lotu dago. Udaletxekin dugu 8 aldiz moztu behar da, hasten gara normalki martxo aprilen eta egiten dugu urri azaroan moztiak. Seto gero urtean bi hiru aldiz, segunze seto motak, eta gero ja azarotik antzinen kilimetzen hasten gara, normalki martxo arte edo hortan. Gero Nafar gobernuak eta berek ematen dakute zenbat mozteo, ja hoi dena lotu dago, eta bai. Bai, esan duzu bi brigada, bi talde zaudetela jardineritzan, bai. Eta garrantzitsua da antolatzea lan, ez? Bai. Jakin zehar denin barra nola antolatu ezinbesteko, ez? Bai, badugu ahondiz urtea, orduan ja goiti behiti ja badakigu, ze,
talde bakutsa zein mar duen, ze makinaren mar duen, aldatzen gara, batzuten ginen dunik, beste brigada, eta hoi, baina, bueno, goiti beti ja nahiko organizatu da, oh, badakidu, hainbeste urte lan iduritxuekin, pues bai. Bai, bai. Ta... Ta bakutsak ere badakite, ja, errangabe, ja badakite ze hartu arduten, ze imauten, bakutsak badakite errinten, erratzatu dut zentzen, pues badakite, badu, ja, oi, oi, tebos urte, orden badakite, ez duzu erramarri badakizu. Zalpen gutxi, bai. Bai, bai. Bai. Beti hartatzen dien lan berri, bai. Nolain edo eskatzen dute gauz desberdine, baina bueno, normalki bai. Pues, iduritxu bai. Ere bai. Guztiraz, bi brigadatan zenbatxo persona zebete? Bueno, azkenen gara bi brigada eta gero beste lagun beta ditzen da, baina gure jornada erdien, gure, zan, hemen bastanen gaude zazpi. Zazpi, bi brigada, batzuten gaten gara dena, lan handi bada, pues, egun betez gain gara denak, eta bai. Hartzen dugu lana, eta hoi, baina normalki daude bi brigada hiru lagun bakotxetan, eta beste lagun bete itzen da bera beste soze lanetan bakarrik bai. Bai. Zazpi lagun bai. Bai. Orain udaberri sasoi honetan udari begira ba normalen belarra mozten leku baten bukatzekin ia deskuitzen bazen beste aldetik hasi hartzen bai, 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 bai. Baino bueno, gu nola nola dugun udaletxekin hilebetean behin, bai, bai. Orduan claro, gaur indugu erratzu. Orduan ondoko mozti izin da, helduen hilebetean, pues goiti beiti, bai. Pues hilebetea pastekin. Bai. Nahiko justu da, baina bueno, hola dago. Bai, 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 eta bueno, beti ere ezakite, gero ongarrik eta lanak ere egiten dire, edo ez da normalki hemen ez du egiten. Bai egia da, ganasak batzuten, bai jardinetan, bai kompos. Ematen, bai. Bueno, ongarri da, ongarri azkenean, bai. Iruñetik hartzen da kompos, eta eratzen da, eta hondiz landari ere botatzen dugu, bai. Bai, bai. Bai. Berez, belardi edo, bueno, jardin hauetan, eman ezkio bazkageko, ba, gehiago luzatzen da. Claro, ta... eske, a ber, zuk uste moduzu irinen eta pues, ongarritzen da, gero badare riego bada, hemen ez dago, hemen riego pues, uri egiten duena, eta bai. Kitxo. Ah, pues, pasten alda urtia badire nahiko idorrak, orden belarrare nahiko motxe lehoten da. Gero hemen uri egiten da, atratzen da, biste, zala, ez? Hemen ez da, hemen udaletxek eta ez da, nahi, bueno, ez du riegoik, orden pixket. Bai. Haundiz aldatzen da, segun denbora. Bai, setuetan da, badakigu tarteko onjoak edo atakatzen dutela, bai. Tratamenturen bat. Kusten du, bai, tratamentu haundiz egin gara maten espelai. Espelai, bai. Boa, izorratu du, bertizen eta, baina izorratu hor. Eta, bueno, nahiko hor zieko miradorean hor bada, bai. Pistonoi, hori salbatu de, baina urtia mahar da, bi iru tratamentu bertzen naiz ondatzen da dena. Bai. Bai. Azken ez da aski moztea bakarrik ez bezik eta osasuntzu mantendu. Normalki ez du problema egiten, ez du hemen ez da... Ez du problema hundi matea, baina, bueno, izen da hori gaine, hoi, espelak izen du kriston problemak eta horre bai, hori bide hiru aldiz urtia ematen dugu tratamentu bai. Eta gero bai. Salbatu dut, eta bueno, bai, bai. Ongi daie, bai. Suertatu izan du da, ezagit, jardin berriren bat, edo, bueno, hasieratik zuek hasia bota eta prestaketa bai, lanako. Bai, itentugu, bai, ez, bai, bueno, txikik horrei udaletxekin nahi duguin proba batzuk, inginen hor Elizondon nahi dugu bada, jode, nola rendatzut. Belarra beharrian nasketa bada, belarra eta lore, bueno, lore basa, zara, bai. Ez? Eta indugu zati betean, baina ez dakit sobera, claro, denbora ez du lagundu bat, da runti dorra mandu, orduen, bueno, kusko dugu aberia zehatetzen den, bertzen berriz urrien nien dugu proba, eta aber, imartu dugu proba batzuk, pues belar eta lore eta hoi zintzen, bueno, polita izan da, eta gero beste gauz beda, ez dela moztu, arrukten bi hiru aldiz moztu, eta uzten da. Bai, baina, bueno, inbar duk proba, berdia nola, claro, Rio Gabe nahiko zaila da. Bai, segun, ba... haukte merezalako martxoa prilite madu, eske, claro, idorra mandu. Bai. Bai. Ba, oso ongi patxi, ba, bueno, vale. Ba, zueri eskerrak emanez, ez bakarrik azalpen hauek emategatik, baizik da, eta subisari ez, egiten duzuen lan garbik eta lan guztu edanak, eta, bueno, gizarte zerbitzu bezala ere, bai. Bueno, langileari ematen duzuen laguntza, eta gizarte oso hori. Vale, ba, eskerrik asko patxi, eta beste bat arte. Bai, ala, bueno, beste arte, bai, ala, jo. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.